Bueno, gracias. Hombre, hay 500 seguidores, ¿no? Lili. Flotando en el aire. Y todos los ánimos que nos llegan, sí. Vale, chicos, presentad. Sin más, si queréis que repita algo en euskera, si no le doy paso. Euskera zer errepikatzen ez? Bai. Zergatik aukeratu duzuen eta ze garrantzi ikusten diozun bere izenari? Ohore handia da, Pili Zabala nire ondoan egotea, berak oso argi aurkezten duelako gure apostua. Pertsona independente batena, emakumezkoa, euskalduna eta gure proiektuarekin, Podemos Euskadi defendatu duen proiektuarekin, azkenengo hilabeteotan koherentea dena. Etorkizuna aurkezten du eta gainera euskal gizarte osorako etorkizunerako proiektu bat. Justiziazkoa dena, inklusiboa dena, eta bereziki elkarbizitzarako proiektua dena. Euskal gizartean bizi diren pertsona guztien, ezberdinak diren pertsona guztien elkarbizitzarako proiektu bat. Así que sin más os dejo con ella. Todos esos factores han permitido que yo dé jauzi kualitatibo hau, este salto a la política, ¿verdad? A la política actual. Principalmente han sido unos pilares fundamentales, batez ere gizarte inklusibo bat, nik gizarte inklusibo bat nahi dut. Nun pertsona guztien helburuak, bizi proiektuak kontutan eukitzen duena. Eta batez ere, pertsona guztiek dituzten arazo edo buruhausteak denen artean irtenbide egoki eta onena bilatzen duguna. Batez ere, jakin badakit, sentimendu desberdinak ditugula. Jende asko ezagutu dut nire ibilbidean zehar, sentimendu desberdinak helarazi dizkidatenak. Eta sentimendu guzti horiek errespetatuak izan behar dira. Nik behintzat errespetatu egiten ditut, eta suposatzen dut, etorkizunera begira, errespetuz ereiki behar dugu gure Euskadi, gure herria. Batez ere, justizia soziala. Oso importantea iruditzen zait, desberdintasun horiek gutxitzea. Eta pertsona guztiek uki dezatela aukera berdinak. Oso importantea da. Bezero edo klientelismo hori poliki apurtzea eta gardentasuna alde guztietatik ezartzea. Oso importantea ere, eskubideak, bai sozialak, baita politikoak ere, blindatzea. Apostu horiek guztiek proiektu honetan, defendatzen ari garen proiektu honetan, barneratuta daude. Eta nik ere barneratuta ditut. Orain, zuek barneratu behar dituzue. Bizikidetza proiektu bat ere oso importantea da gure proiektu honetan, gure proiektu zabal honetan. Batez ere, zauriak, zauri txiki hoiek, zauri handiak, denok ditugunak bihotzean. Zauri hoiek sendatu, mimatu eta zaindu behar ditugu. Oso importantea iruditzen zait, ehun soziala pitzatuta urte askotan, hamarkada askotan, ehun sozial hori pitzatuta egon dana, denen artean poliki konpondu ahal izatea. Bueno, arrazoi guzti horiengatik, por todos esos motivos que os he ido mencionando poco a poco, eskerrik asko.
nola sentitzen zea? Bizitza honetan, erronka asko sortzen zaizkigu. Nik nagoa ezagutzen dut aspalditik, iaia txikitatik. Eta, beti mantendu dugun harremana, familia harremana izan dana. Eta noski, orain dela aste bete, elkarrekin bazkaldu ondoren eta proposatu zidanian, gauza askoren artean, nik ja ezagutzen un proiektua, nundirunakoa, gutxi gora bera, eta poliki kontatzen ari zitzaidanean ze pertsonak osatuko lukete, proiektu aberats eta anitz hontan, ze profilak, ze pertsona desberdinak, ibilbide desberdinetakoak, eta bapatian, esan zidanean, eta zuk nahi dugu izatea gure lehendakari hautagaia, noski, olako erabakiak eta olako esaldiak egunero ez dira entzuten. Netzat lehenengo gauza izan zen ezustekotan harrapatu nindun, kontzientean nintzelako zenolako erronka erabakitzen ari nintzen momentu horretan. Baina segituan bai eskoa esan nion. Sopesatu nitun bai egin beharko nitun aldaketak, bizitza politikora jauzi hori pasa ahal izatea, eta noski defendatu nire burua proiektu mankomun honetan lehendakaritzarako. Ardura handia Euskadi honek behar duen pertsona aproposa naizela iruditzen zait. Emakume baten perfila, oso importantea emakumea politikan ikustea, politikan lanian ikustea. Hemen kazetari asko zaudete, gizonezko asko zaudete, baina baita emakumezkoak ere, eta noski, ikuspegi guztiak kontutan eduki behar dira, eta nire ustez, momentuz, politikan emakumearen ikuspegia gutxiago biziblea edo ez da hainbeste ikusten, ez? Espero dut hemendik aurrera, nire erronka honekin eta nire jauzi honekin, beste hainbeste emakume gehiago ere jauzi hori apostu hori egitea. Beraz, oraindik ja badakit oso urruti da begira jartzen da nola, baina akordioak edozeinekin egiteko preste egongo zinateke, pentsatzen dut oinarri baten gainean, baina ez zera hasieratik behintzat ez zenioke atea inori txiko. Orain akordiei buruz hitz egitea prezipitatu iruditzen zait. Jakin behar da momentu bakoitzian, zeren inguruan hitz egiten ari garen, eta noski irizpidearen arabera aztertu beharko genuke, zehatz mehatz. Euskal Herrizatik amaitzen berrian ez. Esango zenuke euskara ez nola helburua ez den euskaratzuei tokia kentzea, proiektua defendatzera ezazuzela, eta baita ere kontuan hartuko dituzela, sensibilitate guztiak, eta jende ezberdin guztiak, zuhur noizbaiten ez zerrelako sentitu, ez? Kontuan hartu zaituztenik. Bai, esan dudan bezala, gure proiektuak proiektu anitza da. Proiektu anitz honetan sentsibilitate eta bizi ibilbide desberdinak kontutan edukiko ditugu. Batez ere, oso importante iruditzen zaidalako, mahai gainean Euskadin momentu honetan eta hainbeste hamarkadaetan, momentu honetan eta hainbeste hamarkadetan ezagutu ditugun bizi esperientzi desberdinak. Bizi esperientziek guztiak kontutan eduki behar dira pertsona guztiak importanteak sentitu alizateko. Zergatik, nik urtetan sentitu dut hutsune handi bat. Iruditzen zait, urtetan egon den hutsune hori betin behar dela. Gure proiektua beste hainbeste helburuen artean hutsune hori bete alizatea dauka. Noski, Podemosen helburua, gure proiektua defendatzen degunean, ez da proiektu hau ez da sortzen inoren kontra. Oso importantea da, guk defendatzen deguna,
iruditzen zaigun Euskadik behar duen momentu honetan proiektu egokiena etorkizunera begira dala, baina noski ez gara ona etorri inor kentzeko, inor desalojatzeko. Baina noski nahi duguna da gure proiektua defendatu eta gure proiektua defendatzeko onena instituzioetan egotea da. Vale, pues no hay más preguntas. Los 17.000.